Bueno, garapen ekonomikoko kontseilariakin gaude, Mikel Irujokin. Egunon, Mikel. Egunon baita zure. Bueno, nola izan zen izendatu zizuten egunean? Ze sentitu zinuen? Bueno, pixka denetarik, ez? Egoera etzen oberena, ala aipatu nuen ja urte bete pasada. Eta etzen oberena ez bakarrik ekonomia nola zegoen ikusita, baizik pertsonalki, pues, nolako egoeran, ez? Izan zen aldaketa beraz, alde batetik ziur egotea, pues, niri kargo honetara ekarri dena, pues, ezertan geratu behar den kasu baten ondorioz dela, hori alde batetik. Bigarrenik, pues, erronka handiko momentu batean hartzen nuela, non Europa inoiz baino gehiago behar bada jokatzen du bere rola eta bere protagonismoa, eta nik uste dut inoiz baino kontzientao gara bere kontekstuan mugitu behar garela. Eta zentzu horretan, pues, espero dut urte honetan eta geratzen denarekin, pues, nire esperientzia Europa mailan, pues, eman ahal izatea. Beraz, pixka denetarik esan bezala. Zein da, beraz, duzun erronka edo kontseilaritzara ekarri edo bultzatu nahi duzun erronka nagusia, zein da? Erronka nagusia da eraldaketa. Benetan hitz bakar batean jarri behar badugu hori da. Hori da gaur egun ikusten ari duguna. Eraldaketa ez da gertatzen ari da, hori argi utzi behar da. Eta bi zutabe horietan, uste dut, elkarrizketan behar da, behin baino gehiagotan aterako da, baina da eraldaketa berdea, klimatikoa eta eraldaketa digitala. Eta bi ardatz horietan mugitzen ari da, dena, bai ekonomia aldatzen ari da eta bai gizartea aldatu behar da, nola komunikatzen garen, eta gero baita ere, pues, nola sentitzen dugu dena, zen dute eraldaketa klimatikoa edo eraldaketa berdea ez da bakarrik kotxe elektrikoa baita ere, baina da adibidez, orain dela 3 aste Fiturren egon ginen, eta munduko turisten erdia adibidez, prest daude bere bidaia aldatzeko baldin eta bere joateko puntua jasangarria da. Orduan, aldatzen ari da dena, aldatzen ari da ekonomia, baina aldatzen ari gu gizartea aldatzen ari garelako. Ekonomiaren pixko bat sarea eta produkzio sarean nola dago Nafarroan? Aztertu ezagun pixko bat. Bai, ze enpresa mota daukagun, enpresa handia, txikia, ertaina, zein da egoera? Bueno, egoera daukagula enpresa handi nahiko, baina era berean portzentualki oso bajua, gure tejidoa da bereziki ertaina eta txikiak, enpresa ertainak eta txikiak. Hori gutxi gora errepikatzen dugu Europa mailan dagoen argazkia, ez gaude ez da ere prozesu ezberdin batean, baina biz, hemen Nafarroan baditugu 300 enpresa multinazional taldeen barruan daudenak, adibidez, 300. Eta 300 enpresa hauek, adibidez, azkeneko hamarkadan bikoiztu dute bere inbertsioa lehenengo hamarkadarekin konparatzen badugu. Adibidez, 2.000 milioi euro baino gehiago, beraz, hor ikusten dugu irekia dela gure ekonomia, oso irekia, baita ere giza ekonomia sozial oso indartsua da Nafarroan, gero eta gehiago, 2017an egin zen lehenengo plangintza, hor atera ziren datuak eta hobetzen gaude, 2021an kasik 50 kooperatiba berri egin dira, adibidez, Nafarroan, ez da bat bakarrik deuseztu. Beraz, ikusten dugu eta giza ekonomian, gaur egun ja gure ekonomiaren 8% eta piko ari da izaten, beraz, sendotzen ari dugu. Beraz, ez da kontrajarria, irekia multinazionalak eta era berean giza ekonomia baita sustatzea. Baina gero bai daukagu noski 4 sektore beti izan dugu, ez 4 inguruan gure estrategian dauzkagu 6 sektore, 4 dira benetan industrialak, dira autogintza eta mekatronika, dena nazten ari da energia berriztagarriak, hau da bereziki energia eolikoa, haize energia da gure indarra hemen, 6.500 langile zuzen ematen duen sektore bat, elikagaia deitzen dioguna ja, ez da agroindustria, da elikagai industria, beraz hemen dauzkagu, segun hartzen dugu lehenengo eta bigarren sektoreak hartzen baditugu eta 3. hartzen baditugu denak kasik 30.000 langile egiten dituena.
Eta azkenik osasuna, osasuna gainera, orain dela 20 urte, bakarrik geneukan enpresa sendo bat, denok daukagu izena zein, Zinfa izan alde zen, azkeneko 15 urtetan asko bizkortzen ari den sektore bat da Nafarroan. Beraz, lau sektorie, gehi turismo, gehi audiovisualak, hori da sektore bezala ditugun sendotasunak Nafarroan. Bestalde, esan dizuan bezala, enpresa txikiak eta ertainak, multinazional kopurua oso handia da eta asko inbertitzen dute Nafarroan, eta oso gustora daude Nafarroan inbertitzen. Horrela aurkeztu genuen joan zen abenduan txosten bat, eta hirugarrenik giza ekonomia, hori zalantzari gabe, hori asko sendotzen ari den sektore bat. Enpresa handietan aipatu duzu, badaude baita ere, bertako ziren enpresa batzuk, agian saldu egin direnak, edo multinazionalak erosi ere egin ditutenak, deslokalizazio beldurrik eta hemen bertan erabakiek ezartzeko kezka sortzen du horrek, hemen kontseilaritzan, edo nola bizitzen duzu hori? Noski, hori beti sortzen du, bai. Horren hemen azteko, gure estrategian 2007an, orain igaz baitare berritu bukatu dut lehen giza ekonomiarekin, azte naiz honekin, giza ekonomia bultzatzeko arrazoien artean, horietako bat, da, hain zuzen ere hau, giza ekonomiako enpresa batek inoiz ez da Nafarrotik joango. Da, bere ADN-ean dauka, sustraia dauka beti lurraldean, lurraldetasun hori erabat funtsezkoa da beraientzat. Berak hori izango ditugu industria arloko giza ekonomia ez kooperatiba asko gure buruan baita ere, denok ezagutzen ditugunak. Beraz, hori izan zen, adibidez, azkeneko 6 urtetan bultzatzen ari dugun giza ekonomia plangintzan, arrazoi nagusienetariko bat, ez da bakarra, baina lurraldetasuna. Bestalde, zer egin aldugu, laizter aurkeztuko dugu arraigo deitu behar diogun funtsa bat, berez abiez familia enpresa daudenean eta behar bada handitzeko beharrak ikusten dituztenean, publikoki eskainaldi ezkiegun funtsak eta maileguak eta aukera gehiago eman ahal izateko, oso egokituta haien beharrendako. Eta beste hainbat neurri, uste dut hemen Nafarroan, adibidez, esan duanean multinazionalak pozik gaude hemen inbertitzen da oso ekosistema landutak ditugulako dela. Eta hori zaindu behar dugu beti. Zer nahi dut, ekosistema bat da, 3 esparru sartzen dituzunean dago enpresa, noski industria egon behar da, industria eta zerbitzuak, bi sektoreak sartzen dira, hori oso garatuta daukagu. Industriaren pisua Nafarroan oso altua da, kasi gure ekonomiaren herena. Entzazu Europako batasunan mailan da 16%, eta Euskal Autonomia Erkidegoan baita ere, da 18%. Beraz, gure industriaren pisua Nafarroan portzentualki oso altua da. Beraz, industria daukagu, zerbitzuak baita ere, baina gero, esan dut 3 zutabetan oinarritzen dela ekosistema bada. Industria zerbitzuak, teknologia eta formakuntza, hor egon behar dira, eta hemen ditugu 3 unibertsitate, eta gainera 2 unibertsitateak, esan dut oso kokatuak daude gure estrategian. Bereziki Nafarroko Unibertsitate Publikoa, gure estrategia nagusiarekin ezelauekin egiten dute erabat bat, Nafarroko Unibertsitatea baita ere. Beraz ditugu hor lerrokatutak, eta zentro teknologiko hainbat alorretan. Lehen aipatu dizkizut 4 sektore horiek, autogintza, Naitek daukagu zentro teknologiko bezala. Berriztagarrietan, FENER daukagu estatu mailan zentro teknologikoa. Agroalimentario edo elikagaien industria mailan baita dauzkagu hor, bai Intia eta bai CNTA, San Adrianen dagoena, baita ere estatu mailako zentro teknologiko bat, eta osasun arloan daukagu Navarra Biomed publikoa eta gero CIMA, Nafarroko Unibertsitate eskaintzen duena. Eta gero noski estrategia. Zer nahi dut, hori dena baditugu hainbat funtsa eta hainbat diru laguntza gobernu aldetik hori dena ondo sustatzeko eta hainbat estrategia sustatzeko. Adibide bat jarriko dut. Adibidez, medizina personalizatua izan behar da, osasun arloan gehien inbertitu behar den alor bat. Medizina personalizatuan ja adostu genuen gobernu bezala estrategia bat jakiteko sektoreak dauden, nortzuk diren, zer egiten duten, nola koordinatu alditugun hobeto,
Hortik aurrera, diru laguntzak baita ematen ditugu. Gaur bertan, argitaratu dira, Nafarroko aldizkari ofizialean proiektu estrategikoak deitzen ditugunak. Hain zuzen ere batzuk osasun arloan. Non ematen dugu dirua, teknologia, formakuntza eta enpresak elkarrekin proiektuak garatzeko. Eta hori dena sartzen dugu gure estrategian. Hori, ekosistema hori asko zaindu behar dugu. Eta hori da, adibidez, multinazional bat edo enpresa bat jaiotzen denen gustokoa daukana. Enpresa batek hainbat behar dauzka bere bizitzan zehar. Eta orduan batzutan beharko du zentro teknologiko bat edo laborategi bat bere produktuak probatzeko edo garatzeko edo laguntzeko. Beharko du formakuntza jakiteko, ziur egoteko bere langileak hainbat erronka ateratzen egin aurrean, formakuntza hori izan gai, formakuntza hori eskaintzeko lurraldea gai dela. Beraz, horregatik aipatututazko unibertsitateak, baita ere formakuntza profesionala, aipatu behar da hori. Eta azkenik nahi du izatea gobernu bat gutxienez gertu. Bai, industrian kokatu nahi nuke pixkoa eta orain, industrian erran daiteke, aipatu duzu, pixkoa zein den baita ere egoera orokorrean eta horrela, beste aldetik baita ere arlo soziala aipatu duzu, estrategia hori gero zerbait ukituko dugu, baina industria arloan, pixkoa zein da Volkswagenen egoera, une honetan batez ere, berrikuntzak aurre ikusten direlakoz, batez ere autogintzan elektrikoa sartu behar duelakoz, baiteko berrikuntza. Zein da egoera, horrek kezka zerbait sortu izan du baita ere, baina zerran daiteke horren inguruan. Bueno, hor kezka ez da sortu, kezka esamaru sortu dutela, hainbat aktore eta nahitan gainera. Oso hor zuhurtzi, oso gutxiz jokatu egin dute joan zen udatik. Guri beti aipatuna, bai guri pribatuan, baina baita publikoki, Volkswagenek, eta hori ikusi alda Volkswagenen webgunea, beti izan da, bere apustua garbia dela. Landaben izango dela, kotxe elektriko garatzeko Volkswagen taldeak hartu behar duen planta bat, fabrika bat. Hori beti esan du Volkswagenek, eta horrela joan da behin eta berriro errepikatzen bai pribatuan, bai publikoan. Beraz, orain momentu honetan gaude erabaki hori hartuta dago, inbertsio Landaben kotxe elektrikoa egiteko, ekoizteko erabakia hartuta dago. Orain zain gaude PERTE behikulo elektriko ditzen dena, PERTE BEK famatu hori, noiz argitaratzen den, aipatzen dute Euskalo egun gutxitan egingo dela. Baseak atera ziren, orain deialdia argitaratu behar da, hortik aurrera irekiko dira ziurrenik 3 hilabeteko epea proiektuak aurkezteko, eta Volkswagen eta beste ekoizleek esan dute argita garbi, apostua daukatela eginda, baina baldin eta proiektu hori aurrera ateratzen diren. Ziur ematen dugu deialdi aterako dela, Volkswagen taldeak PERTE bat burutuko duela, eta irabaziko duela, diru laguntza horiek eskuratzeko. Beraz hor, lasaitasuna inoiz, merkatu aldatzen ari da. Ikusi dugu igaz nola aldatu den merkatua. Ikusi dugu igaz nola mundu mailan markak eta konsumitzaileen beharrak eta espektatibak aldatzen ari dira. Beraz, inoiz ezin gara lokartu, inoiz ezin dugu esan hau eginda dago. Baina bai esan behar dut, Nafarroa bezala, bai suerte daukagu, lurralde honetan dagoen ekoizleak argi esan duela, jarraituko duela hemen, ibilgailu edo kotxe elektrikoak ekoizten, beraz. Argi gehiago bota dezagun, eta, PERTE aipatu duzu, zer dire PERTEak, zer garatzen du PERTEak, pixko bat, agian izen hori lehen aldiz entzun dunaren dako. PERTE dira proiektu estrategikoak, eta orduan hori da Estatu Espainolak, Europa mailan ja espaldi denik egiten diren proiektuak dira. Proiektu estrategikoak sartzen da baita ere ikerkuntza asko, eta orduan proiektu handi batzuk dira, eta horren hainbat abantail dauzkate, bereziki diru laguntzetan, bereziki estatu diru laguntzetan. Hor, kompetentzia politikan, enpresei eman alzain diru laguntzak oso murriztutak daudela.
Osea, Nafarroko gobernuak ez beste gobernurik ezin dio eman enpresa bati dirua zuzenean. Hori oso kontrolatuta dago, muga batzuk daude, ayudas de minimis deitzen direla, eta bar. Bueno, PERTE honek saiatzen dena da, esparru oso mugatu horretatik pixka bat atera, zena, azken batean. Jartzen diogu proiektu estrategiko izena, eta enpresei diru gehiago eman aldiago. Osea, hori da PERTE batekin lortu nahi dena. Hortik aurrera, Europako batzordeakin negoziaketak oso gogorrak izan ziren, hori badakigu, guk ez genuen parte hartu, hori Estatu Espainolak zuzenean batzordearekin, horregatik atzeratu ziren, 2021ko urtearen bukaera arte, ziren, adibidez, PERTE hauetzen adostu, Europako batzordeak dauzka eskumenak, adibidez, derecho la kompetentzia honetan jartzeko arauak. Orduan, ja adostu zen, eta horrein egin behar dena hori. Zer da PERTE bat? Proiektu handiak, non diru asko joaten da, intensitatea beste diru laguntzetan baina handiago da, osea, enpresei bideratu aldiegun intensitatea handiago da, eta proiektu hauek da, enpresei eraldaketaren aurrean laguntzeko. Beraz, adibidez, Volkswagen, kotxe elektriko baten aurrean egin barituen hainbat inbertsoren aurrean, diru gehiago eman. SLAU eta enpresetako laguntzak aipatu ezagun pixko bat hori ere. SLAU ere izen berria bezala mango dugu, eta unitzek igual orain entzuten dutelen aldiz, pixko bat aipatu ezagun zertan datza hori. No, baita ere, 2015era jo behar dugu berriz ere, eta hor Europako batzordeak behartu zigun eskualde guztiei, Europako eskualde guztiei estrategia, metodologia berdina jarraitzen duen estrategia bat landu behar genuen eta adostu behar genuen. Zergatik, 2015 baino lehen, inork zekien, simplifikatzen dut, baina lertzeko, inorkek zekien zer egiten genuen bakoitzak eta nola, eta inkluso zergatik. Zegoen mapa bat Europa mailan esaten zuena, eskualde hau da ona autogintzan, eta gainera autogintza mailan da oso ona amortiguadorak egiten, pentsa dezagun, ez? Hori ez zegoen, orduan dena zen, bai ezagutzen dut, bakoitzak ezagutzen genituen gure esparruak, baina punto. Eta orain zer gertatzen zen, fragmentazioa ikaragarria handia dela. Europako Akiles edo taloia esaten den, baina fragmentazioa da. Hemen inbertitzen ditugu asko bakoitza gure esparruan, baina gero kontinente bezala ikusten dugu ez garela elkarrekin jartzen. Orduan zer esan nahi dugu askotan inbertitzen dugula hainbat inbertsiotan, hainbat infrastruktura handietan Txina edo Estatu Batuak baino gehiago, baina emaitzak txarrago dira. Orduan, debate horretan sartu zen, guazen egitera mapa bat, guazen eskualde guztiei, eskatzera, bertzere egiten ari duten, zer nolako inbertsioak dituzten, zeintzuk diren bere planak, eta horreina mankomunean jarriko dugu datu basea handi batean. Orduan, argazki oso bat izateko. Hori da S3, ingeleraz da Smart Specialization Strategy, da hiru S horiek, eta horrengoan jarri duguna da lau, da sustainable, da baita ere jasangarria izan behar den eraldaketa bat da. Beraz, estrategia horretan zer esaten dugu? Esaten dugu, zer nahi dugun izan Nafarro bezala 2030ean, ze sektoreak bultzatu behar ditugun, eta nola egin behar dugu. Hori da, azken batean, da estrategia orokor bat. Estrategia horrek baita oso gauza zehatza dauzka, lantzeko hainbat ekintza aipatzen dira, oso dokumento horreza irakurtzeko da, alor guztietan, eta gero nola antolatu behar garen, hori oso importantea da, esan dut lehen ikerkuntza, formakuntza, enpresak eta gobernuan nola moldatzen garen. Aipatu duzu Europa, pandemiak hainbat gabezi agerian utzi zituen, aipatu duzun munduko nolabait ere alde batetik Asia edo Txina, bestatetik izan daiteke Estatu Batua, bestatetik Europa, atzerago oraindik Afrika, baina batez ere gabezia diot hainbat alorretan ikusi zelako, zekoizpena erabat hemen edo mugatua edo etzegoela eta nolabait ere dena ekarri behar genuela, maskarillak esate baterako, eta horrela hainbat gauzetan. Guzti hori berpensarazi du bai zuei ere, baita departamentu honeri, gauzak aldatu behar direla?
Bai, aldatu barera, bai, hainbat datu ditugu, ez? Orain arte, uste dut pandemiak bizkortu dituela gauza pila bat eta pentsakera baita ere. 2005ean, Europako ekonomia Txinakoa baino 6 aldiz handiagoa zen. 2005ean, orain dela 15-16 urte, guk Europako ekonomia Txinakoa baino 6 aldiz handiagoa zen. Orain dela astebete, Txinako ekonomia gainditu gaitu. Ekonomia bezala, mundu mailan, ja ez gara munduko bigarren ekonomia, Europako Batasuna, baizik eta 3. Eta hemendik aurrera alde hori gainera handituko da. Besteak beste izan da industriari, Europa mailan industriari ez diogula behar zuen atentzioa eman. Eta prezioen aldetik egin dugu bataila bakarrik eta badakigu maskariak aipatu dituzu, eta horrelako hainbat arlotan ikusi aldugu. Orduan, ja 2019an pandemia aurretik argi jarri zuen Europa mailak 6 prioritate edo, lehentasun aipatu zituen Europako batzordeak. Bat zen, Europa berdea izatea, bigarrena digitalizazioa, eta gero daude beste batzuk, demokrazia, baina bereziki bi lehenengo hauek, bai Europa berdea eta digitalizazioa, argi eta garbi daukate komertzial puntu bat. Esan nahi dute, digital arloan oso atzeratuta gaude, eta enpresa handietan ikusten dugu, Europa mailan ez ditugu unikornioiek, Amazon edo Google eta ez ditugu garatzen, edo Alibaba adibidez, Txinan egiten alduena, hor daukagu, hori da bakarrik, panorama, baina no, da eredu bezala, digitalizazioan atzerapen ikaragarri bat daukagu eta hori landu behar dugu, zebestenaz baitugu oso gauza honak baite, industria mailan Europako munduko lehenengoa gara, bai sensorikan adibidez, edo robotikako hainbat gauzetan, ez da bakarrik hori. Baina gero Europa berdea. Eta Europa berdea ez da bakarrik ideologikoki daukagun zerbait, da baita industriala. El Green Deal, Europako berde ituna irakurtzen badugu, ikusten dugu kapitulo bat da, mundu mailan referentzia bat izan nahi dugula, komertzialki baita ere. Zergatik, ikusi dugu prezio aldetik hori aspaldi, borroka hori galdu genuen, eta galduta egongo da. Txina ez bada gero egongo dira beste munduko lurraldeak merkeago ekoiztuko dutenak, hori bere arazoekin, sozial eta baina hori usten dugu beste egun baterako, baina bereziki da Europa mailan gara kontinente bakarra konsensu politiko bat daukaguna. Zan nahi dute, Europa mailan joten zara Europako Parlamentura eta oso gutxiengo batek kolokan jarriko du klimaldaketa hor dagoela. Inkluso Hungaria edo Poloniako presidenteak oso kasi eskuin ekstremoan daudenak ez dute horrekin kanpaina egiten. Europa mailan da politikoki aldaketa klimatikoaren horrean daukagun nahiko konsensua. Horrek indartu alditu politikak eta gainera ikusten dugu planeta joaten dela politika berdeetara, horregatik Europako baita bultzatzen ditu Pariseko ituna 2015ean eta hainbat, hori da komertzialki baita daukagun indar bat. Europako industria da industriarik berdeena. Eta adibidez aipatu duzu, kotxe elektrikoari egiten ari dugun transizioa, hor daukagu dena munduko lehenengoak izateko. Hori da adibide bat, beste industria arloetan baita ere, baina transizio horretan, Europak estrategikoki ikusten du da hor berreskuratu aldugula gure indarra. Aipatu duzu berrikuntza digitala beharrezkoa dela. Berrikuntza digitaleko poloak baduzue hor 27 milioi aurrekontua izango du 2022an. Aipatu diguzu zertan nola garatuko den hori? Garatuko da azteko hori baita ere, da Europa mailan, esan dut lehen, ere eta orduan horietako hainbat neurrien artean eskatzen digu, Europako batzordeak eskatzen dugu, esango nuke bai kasu honetan, eskualde guztioi erreferentzia puntu bat izan behar dugula, azteko. Izan behar dugu leku bat non digitalizazio lan politikak edo koordinatzen diren, leiho bakarra edo
helpdesk, esaten dute ingeleraz, izan behar dugu leku bat, non operadore guztiak gutxienez elkartzen dira eta hortik koordinatu altuzu zure politika publikoak. Gero, enpresa pribatuek bere lana ingo dute, noski, eta guk ez dugu ezer esaterik beraz. Eta hor, ezartzen dira hainbat adibidez. Zer da polo digital bat, hori Europa mailan 300 sortu nahi dira, Eta lehenengo fase honetan 160 eta gero beste 140 da gutxi gora Europako batzordeak esaten diguna. Deialdi bat dago irekita oraintxe bertan, horretan ari gara lantzen, eta zer egin behar du hasteko, leiho bakar bat izatea, esan nahi dute enpresei eta gizarteari, jende guztia ditu alduena, eta gutxienez koordinatzen ditugu gure politikak eta baita ere gure deiak, ze digitalizazioa esan bezala oso kontzeptu generikoa da, enpresak eta gizarte askotan galduta dago. Gero jarri alditute adibidez zehatzak, baina behar dugu baita ere living lab ditzen dena da gauzak testeatzeko adibidez. Enpresa askok behar dute lekuak, non dauzkate ideiak edo garatzen dituzte gauzak, eta behar dute leku bat besteokin batera tartekatzen dituztenak, eta jartzen dituzte, hau bururatu zaitau, eta beste enpresa batekin nahi duak mankomunean jarri hori Europako iparraldean oso normala dena, espazio bat irekia, aulki batzuekin, eta joaten zara hitz egiten duzu, sortzen duzu klima hori non jendeak aldatzen ditu eta bere elkar aldatzen ditu, partekatzen ditu bere ideiak. Eta hirugarrenez, hor dauzkagu apostu batzuk baita ere eskualde bezala. Aipatut lehen medizina personalizatua, hor genomikan adibidez, gu inbertsio handiak egin ditugu, Nafarroa bezala, hor Nasertik gure sozietate publikoan badaukagu genomika irakurtzen duen makina bat, bere egunean 2 milioi eurokoa, eta hor adibidez pandemien asko erabiltzen ari dena, adibidez, detektatzeko delta edo omikron edo zer dena, adibidez hori dena egiten dugu guk hemen, irakurtzen dugu genomak. Horrek esan nahi du baita ere apostu horiek egin baritugula. Apostuak da edo medizina personalizotan egiten badu, polo aldetik hortik bideratuko ditugu gure estrategiak. Edo etika mailan, inteligentzia artifizialak sortzen ditu etika mailan hainbat galdera, adibidez, zu orain makina kotxe batean, oazen kotxekin jarraitzera, azten baduzu peatoi bat pasatzen bada, baina beste kotxe bat etortzen zaizu, zer egingo zuen makinak. Peatoia jo, zure bizitza salbatu, edo beste kotxearen gana joan, Hori adibidez, gure kasuan ez dakigu zer egingo genuke, baina makina bati orden bat jarri behar zaio. Horik etika munduan baita ere sortzen aritu zalantza pila bat. Hau da, adibide txiki bat, badaude pila bat. Eta hori adibidez, bai daukagu 2 unibertsitateetan oso talde honak adibidez. Hau dena garatu nahi badugu, hori dena polo digitala eringoen. Azken batean, polo digitala da Nafarroko gobernuko digitalizazio politikak koordinatzen duen organo bat. Turismoaz, solasteko gara pixko bat egoera zein da, Nafarroan, eta bezaletik zein dire lerro nagusiak orain bultzatu behar dituzuenak egoera horrean. Orain dela hori hilabete eskas bat egon gara Fiturren, horre planteatu ziren egin badauza. Azteko Fiturren ez guk, baizik eta ja mundu mailan espero dena, espektatiba da apiriletik aurrera mundua zabalduko dela berriz ere. Eta espero da oso urte baikorra, zentzu horretan. Argi utzi zen horrela dio industriak, joan zen urtean, gauzak hobetzen zijoa zenean, sektorea asko animatu zen. Besteak beste, guk adibidez, joan zen, igaz izan zen urte txar bat, 2019ekin konparatzen badugu, 2020ekin konparatzen badugu, noski igoera 180koa izan zen. 2019ekin konparatzen badugu, oraindik jaitsera 20 puntuko izan zen, beraz, ez zen urte hon bat izan, baina hori esanik, adibidez, iraila eta urriko hilabeteak, iraila eta urriak, izan ziren historia mailan izan ditugun hilabeterik hoberenak. Bai landaetxetan, bai hoteletan, bai dena, zen, horran beraz hor dago. Zer esaten da orain, apiriletik aurrera, eta uste dut ikusten ari dugula ja egunkarietan nola
hegazkin konpainiak ari direla eskaintzen, ez bakarrik Nafarrotik baita ere, hainbat txarter hegaldiak eta Iberiak beraia jarri baritu hegaldi gehiago, hor ikusten da mugimendu bat, horrik bizkortuko du, espero dugu sektorea. Baina hor bai, hori esanik, bai uste dut Nafarroan daukagula gauza bat aprobetxatu behar duguna, eta da turismo jasangarria. Eta hor bai, aipatut elkarrizketaren hasieran nola munduak horreruntz mugitzen ari da, ikustut pandemiak hori eragin digu, eta inguru giroa zaintzeko kutsu hori oso barneratuta daukagulako. Eta orduan turismo jasangarriak igoera espero da oso altua. Eta hor Nafarroa oso ondo kokatua gaude, igaz egin genituen hainbat inkesta eta kanpotik datorren turistak gehien baloratzen dutena da nola zaintzen dugu gure ekosistema. Ez bakarrik ekosistema eta baizik nola zaintzen dugun. Ikusten dute errespetu bat dagoela inguru giroarekiko eta hori da gehien baloratzen dena, hori eta gastronomia, ez dut diskutatuko. Beraz, nik uste dut hor da gure apostua, jasangarritasuna, turismo jasangarria. Europako funtsak baita jasoko ditugu nahiko, 21 milioi aurten, eta 20 milioi datozen 2 urtetarako baita ere, beraz, 60 milioi orotara, hor Europako diru laguntzak aprobetxatu baritugu ondo, gure ekosistema eraldatzeko turismoan baita ere. Merkataritza eta konsumoa erronkak, batez ere, jakiten da, nolabait ere denda txikiak eran dezagun, hitz batez erateko, haunitzia desagertzeko arriskuan daudela, ze neurri, ze pauso, nola ikusten duzue oneri aurre egitea, guzti oneri, merkataritzako egoerari aurre egitea? Hor da berriz ere apostua digitalizazioa, porque hor ara joten ari gara, denok, kontsumitzaile guztiok jotzen ari dugu, eta ni 59 urte dauzkat, baina ni baino 40 urte baino gazteagoak direna, oraindik digitalizatuagoak dira. Hemen dago beti akats bat, eta hau askotan atera da, hainbat eztabaidetan, sektorearekin, merkataritza sektorearekin, eta da digitalizazioa konfunditzen dugu beti Amazonekin. Esaten dute esaldi batean, horrela ulertuko dugu errez, eta ez da hori bakarrik. Ez da hori bakarrik. Amazonekin noski ezin dugu konpetitu ez guk, ez Europa mailan, esan dut, jarri dut beste txinatar operadore bat, oso handia. Digitalizazioa hori, baina askoz ere gehiago. Digitalizazioa da, zure bezeroak nola kudeatu eta zaindu aldituzun. Informazioa emateko, edo haien artean erlazionatzeko, edo zure promozioak egiteko, hori erabat funtseskoa da. Baita ere guri bezeroak bezala beti gustatzen zaigu, nonbait ezaguna den nonbait erostea, eta gero edo zen gauza hartatzen bada, edo galderak egiteko eta norbait izateko, hori dena hor dago, inkesten arabera, eta hor digitalizazioa puntu oso handia jokatzen du, jendeak barba da, bai ez dela dendara joten, baina bai dago prest WhatsApp talde batean sartzeko, edo Facebooken jarraitzeko beste denda bat, eta ez da bakarrik zure promozioa egiteko, baizik eta hau dena hori dago hor. Bestalde dago zenolako tendentziak datozen adibidez, hori inteligentzia artifizialarekin gauzak aldatzen ari dira pila bat, eta orduan ikusi alduzu, datorren urterako zer etorri aldeen edo, hor besteak beste jarri dugu Europako diruarekin, proiektu bat dela merkataritza hainbat erakundeekin antolatu dugu mentoring deitzen dena, da laguntza, asistentzia tekniko bat, pixka bat hainbat merkataritzei laguntza zuzena emateko, izateko hau dena esplikatzeko eta nola egin alduten. Hori da erantzun bat, da digitalizazioa, baina noski baita ere urte oro bezala jartzen ditugu abian kanpainak. Kanpainak baita ere komerziantearen rola eta papera ondo baloratzeko. Gizarteak ondo ikusteko, komertziante izatea da enprendedore bat izatea, da zure negozioa eta zure bizitza ez, nola ikusten duzun baita ere aldatzea. Beraz, nik uste dut horretan baita ere apostua egiten ari dugu, ez da bakarri digitalizazioa erantzuna, baizik eta da noski gizarteari esatea, hor dagoela enprendimendu gutxo hori,
Eta gero azkenik, enprendimenduarekin eta autonomoekin oso lotuta dagoenez, hor baita ja formakuntza eta hainbat zonalde, hainbat herrietara, edo herriekin baita ere hainbat proiektuak ditugu, baita ere zonalde, komertzioa, merkataritza garatzeko edo sendotzeko. Beraz, Europak ez duzten diskriminazio positibo bat egitea, zuzenekoa erran nahi du laguntzeko merkataritza txikia, behar du horrelako neurri edo horrelako gauza sortuta. Ez, merkatua da, eta ez da, baina, bai adibidez, hor baditugu aukerak, zen edut adibidez, elikagaien mundura joten bagara, hor eta inguru giroarekin lotuta, bakigu hori Granja La Mesa, famatu hori, da estrategia bat garatuta, Europako Batasunetik garatuta, eta hor bai usten dizu, non dago neurria, ez dakigu, baina bai usten dizu zure politiketan garatzea adibidez, gertu dagoen elikagaiak adibidez hartzea. Hori dena bai kontratazio publikoan sartzen ari da, eta gero beste hainbat alorretan baita garatu edo lagundu ahal genezake ekoizlei edo hori beste departamentu baten konpetentzia da, landa garapen departamentuari da politika horiek garatzen. Hori dakigu denok, Facebook, WhatsApp erosi zuenean ez zuen erosi WhatsApp, Facebooki publizitatea emateko bizik da datuak zituelako. Hori alor handian, alor txikian eta hori badaukagu aukera, hor gauza pila bat lagundu aldira. Eta horregatik diot, digitalizazioa ez da bakarrik saltzea plataformatean baita ere, baina da zenolako aukerak, eta aukerak batzutan hasten da WhatsApp talde batetik, hori adibidez, hori oso simplea, baina horrela hasten dira eta oso adibide onak ditugu. Ze iritzi eta ze neurri hartu daitezke hartzen alba da. Adibidez, eman dezagun Booking eta horrelako plataformak, bertako bertako turismotik hainbat etekin ateratzen dituztelarik. Ez da posible hemen bertan horrelako plataformak sortzea, non diru hori nolabait ere hemen bertako ongi izatean geratuko litzateke, nahi dut, bertako Nafarroko ekonomian, Nafarroko gobernuai adibidez joan beharrean beste toki batera, hori posible da, hori borrokatzea? Hori esan duen bezala, horrelako plataformak eta hori da gero debatea pixka bat, adibidez, plataforman dauekin debatea pixka bat gelditzen zaigu, bakizu orain justo Bruselan ari dela araudia edo prestatzen, nola fiskalitate aldetik, nola eta zenbat ordaindu behar duten, datu babes arloan baita ere hainbat operadore hauekin hainbat gauza ateratzen ari dira, Europa mailan daukagu gure datu personalekin gure sentimentua oso ezberdina da beste kontinentekin batzukun konparatuz, eta horiena. Bai egin aldugun hemen esan duan bezala, horre da gure identitatea saldu, gure identitatea jasangarria da, landa garapena, hori igaz urtea baikorra izan da, hainbat esparruan, eta hori ikusitugu hilabete batzuk erabat historikoak, eta bai espero dugu mendeka horretik hori, identitate hori Nafarroa bezala saltzea eta sendotzea. Interesatzen zaigulako gainera, nik uste dut lurralde ikuspegi bezala, eta bai eta turismoa hortik joaten ari dela. Orduan ez, erantzuna da, Nafarroko gobernu bezala ezin dugu eragotzi horrelako plataforman dioi bere erreserbak hortik egiteaz, hori da bat, hori Europa mailan izan behar den eta izaten ari den debate bat da, baina bestalde guazen saltzera zenolako indarrak dauzkagun, eta turismo joten da turismo jasangarri horretara, eta hor daukagu pila bat esateko eta erakusteko eta noski ere erakartzeko. Eta bezatik bi galderatxo galditzen zaizkit, edo hausnarketa txiki egiteko bata izango litzateke, edo azkena izango da azkena hausnarketa, baina horren aurretik baita ere, nola jasotzen ditu konseilaritzak eta nola lantzen ditu, adibidez, nolapete garapen ekonomiko diren proiektu batzuk, herritarren ongi ezina eta ateratzen delarik, hori nola lantzen duzue?
Bueno, prozedura horiek beti esaten duguna hitza da, ez da oso ez da, baina garantistak dira, esan edut horre edozein proiektu bete behar ditu legediak markatzen duena. Adibidez, lehenengo adibidean, parkeak eta hor dena kontatu behar da. Esan edut, hemen eserita gaudela, esan behar dizut, oraindik Nafarroan konsumitzen dugun energiaren ehuneko kasik 80 oraindik petrolio eta gasa dela. Eta nik uste dut hori ados gaudela, hori aldatu behar dugula erabat. Ez da jasangarria, ez da, hori badakigu, planeta hiltzen ari dugu, baina bestalde ez gaitu kompetitiboak egiten, enpresa mundutik ikusten badugu, eta hirugarrenik garestia ateratzen ari zaigu, oso garestia. Orain ikusten dugu, gasa ez da gurea, ekartzen dugu hortik, zenolako igoera jasatzen ari dugu, eta hori bai kontsumidore bezala gure etxetan ikusten ari dugu, baina enpresa munduan drama handiak daude. Pentsazu, labe bat edo izozgailu bat, Congelados de Navarra edo horrelako bat, pentsazu, zenolako fakturak izaten ari dituzten. Hori da guk gure energia ez dugulako kontrolatzen. Gurea da erabakia, nahi dugu horrekin bukatu, behar dugu energia berriztagarri gehiago sortu. Non sortu? Hori bai da gure debatea. Horintxe bertan dazko kasik laro gehi parke eskakizuna Nafarro mailan. Bai esaten dizut, horietako dira 78, 74an ez daukagu berez, gaur egun oso kontestazio sozial handia. Eta dena den, ez eta izan, pasatu barrute bere deklarazio impacto ambiental, eta gero pasa behar dira, bai abeltzain nekazari aldetik ze afektazioa daukaten, eta filtro guztiak hori erabaki hartu baino lehen. Noski, gure elkarrizketetan garrantzia handia daukate udalek. Udalek zer pentsatzen duten. Ez dago arudian, ez dago jasota, baina guretzat oso garrantzitsua da ikustea udalen erantzuna eta ideia eta iritzia zein den. Hori esanik, legedia oso garantista da eta oso zehatza da nola adostu behar den parke bakoitza edo infrastruktura bakoitza. Bara ebe esaten dizut, energian, garraio mailan kamioiak geizteko adibidez, bi emisio mundu bezala ikusten badugu, bai da kamioiak deskarbonizatzea, elektriko edo hidrogeno hor dago debatea, baina baita ere trena erabili behar dela. Hori Europak aspaldi esan du, beraz garraioendako trenak sistema bizkortu behar dela, oso gutxi erabiltzen den Europa mailan, ez da ehuneko 5, ez da trenaz joaten, hori handitu behar dela. Eta energian esaten zuena, eske gaur egun kristonastokeria egiten ari dugu. Oso zaila izango zaigu, urrengo belaunaldiari esplikatzea, gaur egun, 2022an egiten ari duguna. Ehuneko 80 oraindik petrolio eta gasa. Hori ezin izango dugu esplikatu 10 urtetan nola bizitzen ginen eta nola egon den hain lasai, esate baterako. Hori aldatu behar dugu, ja. Bueno, eta azkenik, zein da azken hausnarketa, hemendik, egiten duzuna eta napita gure ikusatzen zulei? Esan ditut gauza asko, baina benetan da eraldaketa da hitza, eta horretan denok daukagu gure zeregina. Eta eraldaketa da, adibidez, 10 urtetan, nik esaten nien beste egunean nire semala behi adibidez, hau da, adibide txiki bat baita ere, baina adibidekin ikusten da, oso zaila egingo zaiela, nire bilobei esplikatzea diesel batean joten zinela. Joten zirela, joten ginela guk kotxe gidatzen. Hori, 15 urte, 20 urte barru, oso zaila izango zaie ulertzea, baina nola zen posible eta hori ez, Bilbora joaten zara eta 18 litro gasolio erretzen dituzu, eta hori izango da zaila esplikatzea. 15-20 urtetan. Beraz, eraldaketa hori ez da bakarri gobernu batek egin behar duena, hori denok egin behar dugu, bai eta La Granja la Mesa esan duguna, bai elikagai munduan, zenbat gauza aldatu behar ditugun, garraioan energia nola ekoizten dugu, hori dena aldatzen ari dugu. Orduan, ezin duguna da saiatzea berdin jarritu,
baina munduari eskatu dena aldatu behar dela. Hori da, azken batean uste dut denok pentsatu behar duguna. Eta orduan horra, bai ez dut aipatu ekonomia zirkularra, baina erantzunak badaude. Zer nahi dute jarraitu aldugu ekonomia garatzen, bai eta baldintza batzuekin, hor ekonomia zirkularrak ematen dizkigu erantzun pila bat, eta hor aurkituko dugu hau garatzeko, aurkituko bai transizio berde hori, baina bai digitalizazioa. Benaz, dena batuta dago, dena elkartuta dago, barkatu, baina ezer ez da posible izango barruan aldatzen ez badugu. Eraki, Mikel, mil esker eta beste bat arte. Beste batean, solastuko gara gehiago ekonomia zirkularran inguruan. Bai, egia esan da gutxi aipatu dut, eta da, de hecho, parlamentu honen ardatz bat, aurten, beste baterako. Ondo, zuri, agur.